Ordezkariak Miltxandiaren papera plegatu eta galtzetako gibeleko sakelean sartu zuenean, txalo zaparrada galanta erdietzi zuen. Halaber, haren ondotik hitz egin zuten hautetsi eta kultura arduradun bakotxak. Laudorio eta elurra bezain zuriak ziren eleek osturik bezala, populazio opulantabea zegoen. Ohoreak bizian egiazki lanean ari izan gabe jardun zutenentzak zirela marmaratzen zuten. Pitxun seme hori hau ederra egatu duk, segurik. Ikegrakto, ez dik aurretan baba handirik sartarazi? Ahalkegarria, zioen batek. Aperitifa, aitxina zijoala multzoka biltzen ziren jendeen artean, irria seriola desagertzea erdietziz. Besteak, suprefetaren emaztea bazter batean bakarrik ikusi zuen. Zein handere sinplea, erran zuen empatiaz. Ez du deus ikustekorik gure kontseiari nagusiaren basakorteko erraustez estali pulindarekin. Ez alzaio norbait laguntzera joanen? Zoazu, ni, ene ardi urrinarekin? Miltxandiaren denbora eta hori bukatzean, politikariak, kultura arduradunak eta estatuaren ordezkariak miretziak izateko gisa kontua horrean berme zeuden. Tripako gantzagatik atorra oraiak lehar zorian, besoak ube moldean airean altzatuz, ezagunak txukunkia gurtuz, suprefeta eta edebetzen buruak Joanesen omeldaldian zirelako paradaz baliatuz, enklabatxe edo desenklabatxe solaz seriagoetara bihurtzen ziren.